Gaurko saioak baditu biak, patxara eta ziztua. Berso zaleen segurtasuna eta bersoen arriskua. Larun batean egintzen Tolosaldeko atariak urtero antolatzen duen bertso jaialdia. Amaia Agirrek egin zituen gai jartzaile lanak. Bertxotan berriz, Andoni Egaña, Iker Zubeldia, Igor Elortza, Oiana Iguaran, Amets Arzallus eta Sustrai Kolina aritu ziren. Taula gainean bertso ederrak entzuteko aukera izan zen. Umoreak bere tartea izan zuen bertso saioan. Baita gai seriogoek ere. Etxean badaukat nik bat kontu hoiek bakizkina. Amaia gutziko aldira zuen jamadaren komodina. Bertso saioa ikusteko aukerarik izan ez zutenek, edo berriz ikusi nahi dutenek, 28 kanalean izango dute aukera. Asteazkenean, gaueko 10:30 aurrera, bertso saioaren lehen zatia eskainiko dugu. Ostegunean, 10:30 aurrera berriz, bigarren zatia. Zer uste zenun zala, aia izatea. Nik uste nuen zala kasualitatea, baina aurrak jaiota ailagun maitea, orain badakit dala lo ez egitea.